Baziren Londresen 3 anai arreba. Wendy, Mikel eta Jon. Gau hartan, hiria lasai zegoen. Bat-batean, izar uxo batek zerua zeharkatu zuen. Wendy eta bere anaiak lotan zeuden, eta hara non sartzen den leiotik argi diztiratsu bat. Txilintxo amandre txiki-txikia alegia, eta bere atzetik Peter Pan isil-isilik. Izatean, jolasean, jada ezara ibiliko. Beraz aspaldi nuen erabaki, betiko jarraitu mutiko. Baina, Peter, ezin zara urtzaron gelitu bizi guztirako. Pentsa, zelako interesgarri izango litzatekeen gizon bihurtzea. Goaz ebara. Begira, itxasontzi pirata bat! Garfio kapitainaren belaontzia da. Eskolai gabe, lani gabe, romponiarekin. Bat, bi, arnasa! Hiru lau biriketara! Kresala badoa badator gora, bera. Eskuin, eskuin, bera, gora. Badoa badator itxasondotik. Elea gila, azuketan urila, baina hau ez da bera. Ondo naztu, eta jakina zartu, arrautzi dudo zena. Ta margarina, baita ere estrigirira, ziure moten diola zaporea marreta. Biguna zapurta, zora garria, baina burbat arriskutxoa diren tarta. Indiarrak gudarako prestatu ziren. Badakizue bai, aurpegiak margotu zituzten, eta bere luma dotoreenak buru gainean lotuta indiarren dantza dantzatu zuten. Piratek me atxatu, ume galduak arrizku. Indio guztiok jarraitu, gizon gaiztoek arraztu. Siusko mantxekio atxeiene, inioak tipietan gustora aiene. Aoahe, oe, oe, aoahe, oe, oe. Garfio kapitaina ere bota zuen Peter Panek, eta bazituen bai beldurtuta egoteko arrazoiak. Hantxe zeukan eta krokodiloa uretan zain. You big disgrace, kicking your can all over the place, singing we will rock you. We will rock you. Buddy, you're an old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you zombie someday. You got mud on your face, big disgrace, somebody better put your bag into your place. We will rock you. Wendyk eta bere anaiek ez zituzten inoiz ahaztuko Peter Panekin izandako abenturak. Laster arte, Peter Pan. Who you are, you can do what you want, go where you like, be who you wanna be. Be what you wanna be.